Nire irudipena da batzuetan helburuak jartzen direla aurretik nolabait esan da, eta orduan lortu nahi dugu eman dezagun. Ez dakit hori den kasua, ni ez naiz historialaria. Eman dezagun, eraiki nahi dugula heroi bat. Nahi dugula Euskal Herriak edukitzea bere heroiak eta elkano izatea horietako bat. Eta helburu horri begira hasten gara ikerketa bat egiten. Eta ez dakit, evidentzien aurrean, esate bateko, evidentzia batzuk alde batera uzten ditugu, gaizki eskontzen direlako helburu horrekin. Bueno, hor, zintzotasunari muzin egin diogu ja, horretaz ari naiz pixkat. Baina, noski, definitzea zaila da, baina nolabait historiaren zintzotasunari buruz hitz egiten dudanean hitz egiten ari naiz ikerketari eskatzen zaion zintzotasun horretaz. Muga irristakorra da, eta pasa zaitezke batetik bestera, askotan ere gaizki egin dezakezu nahi gabe, borondate honez. Orduan, bueno, kontua ez da erresa, baina badaude kasu nabari batzuk, aipatu dut Kroaziaren kasua, aipatu dut Hannah Arendtek aztertzen duen kasua, nun garbi asko Israelgo gobernuak ezarri nahi zuen kontakizun bat. Ezarri nahi zuen, nahiz eta itxura guztien arabera evidentzia askok eta askok beste bide bat markatzen zuten edo matizatzen zuten Israelgo gobernuak inposatu nahi zuen kontakizun hori, ez? Orduan hor dago zintzotasunaren kontua, ez? Zintzotasunak eskatzen du autokritikarako gaitasuna. Segurazki gaitasunik zailenetako bat. Badago hor kontakizun ofizial bat, nik orain kontakizun alternatibo bat proposatuko dut, kritikatzen dut kontakizun ofiziala absolutua delako, absolutzat hartzen delako, eta azken finean lortu nahi dudana da nire kontakizun alternatiboa izatea absolutua, ni uste dut arrisku hori beti dagoela, eta hori da saihestu behar den arrisku bat. Kontakizunak dira partzialak, are gehiago historiari buruz ari garenean, are gehiago 500 urte dituen historia bati buruz, iragan bati buruz ari garenean, gure kontakizunak partziala dira, hutseginkorrak dira, zuloak dituzte, gabeziak, puntu ahulak, puntu sendoagoak, hori da onartu behar dena, eta hori dena eraman behar da eztabaidara, plaza publiko horretara. Eta joera baldin bada kontakizun alternatibo bat proposatzea eta hori gotortzea, eta tentazio hori hor dago, hori arriskutsua da.